Ackerman a Taunen. Barkatu, gizon. Bai, zer behar duzu? Ataunen nago, ez da? Bai, jauna. Jose Miguel Barandiaranen etxearen bila ari naiz. Eta arrastorik ere, ez? Errepidearen urrun dago, ara? Baina hori San Gregorion dago. Eta zu, San Martinen zaude. San Gregorion dagoela? Niri esan didate, Jose Miguel Barandiaranen etxea herriaren gertu dagoela. Herritik gertu, ez? Herrian bertan? Baina, oraintxe bertan esan didazu San Gregorion dagoela. Erotu, egingo nauztu. Tira, San Martinen nago. San Martinen urrun aldago San Gregorion. Elkarren ondoan daude gizona. Ondoan daudela eskerra, koñiz, diango naiz orduan. Ondoan egonda, 100 metro bakarrik izango dira. Ez. Lauzpabos kilometroko bidea daukazu? Lauzpabos kilometro? San Gregorionen urrun, San Martinen gertu? Adarra jotzen ari zarela iruditzen zait. Nondik gertu eta nondik urrun esango dugu. Errepidetik gertu eta ataundik urrun. Kontuz errenbestez, errepidearen gertu eta ataunen urrun. Ez baitira egokiak izango. Tira, jende gehiagori ere galdetu diot eta esan didate ataunen nagoela. Eta baieztatu didate Jose Miguel Barandiaran hemen bizitzen zela. Bai, baina... Zer baina eta zer baina ondo, ni banoa. Ziur nago, ez zaidala asko faltatzen, Jose Miguel Barandiaranen etxera heltzeko. Hiru kilometroko bidea daukazu, eh? Haizu, ez jarraitu niri, eh? Besterik ez genuen behar. Ez aldaukazu etxean zereginik. Ba, egia esan ez, nahiko alan egin nuen atzo. Eta ez aldaukazu hemen inguruan bizitzen den lagunen bat. Joan zaitez arekin kafea hartzera. Kafea? Ez. Medikuak debekatu egin dit. Eta zer gomendatu dizu ba medikuak jendea azoratzeko? Ibiltzeko? Asko ibiltzeko esan dit. Eta zuri hainbat kilometro falta zaizunez San Gregorio iristeko? Hainbat kilometro falta zaizkidala? Ara berriro, eh? Bateko kilometroak eta besteko santuak. Eskerrak hemen ez naizen bizitzen bestela. Zu bezalako bizilagunekin, ez da giro! Oraindik 3 kilometro faltatzen zaizkigu. Eta Jose Miguel Barandiaran San Gregorion bizitzen zen, esaldiak ez dira zuzenak. Oraindik 3 kilometro falta zaizkigu. Eta Jose Miguel Barandiaran San Gregorion bizitzen, esango dugu. Heldu naiz, doipaiteko batean. Egia da San Martin San Gregoriotik urrun dagoela. Espero dut Jose Miguel Barandiaranen etxea hemendik gertu egotea. Leher eginda nago. Eskerrak beste tipo gogaikarri hori bidean geratu den. Kokoteraino egin hau. Aupa, Kerman! Baina, zertan ari zara zu hemen? Lehen ere esan dizut? Hemitxe bizinez ni? Bai, zu ataunen bizitzara eta ni Algortan hori badakit. Baina, nolatan heldu zara ni baino azkarrago? Hori jakin nahi dut nik? Autobusa hartuta. Autobusa? Eta nolatan ez didatu ba esan autobusak daudela? Galdetu ere ez didatu egin. Zu bakarri jakin nahi zenuen, ea San Gregorio San Martindik gertu dagoen, eta zenbat kilometro. Bira, berriro kilometroak santuak eta espirituak aipatzen badituztu, benetan gutxi faltazai pazientzia galtzeko, eh? Baina, zenbat santu bizi dira herri honetan. Eta horren beste santu egonda, nik deabruarekin topo egin beharra ere. Hau da, marka, hau. Nondik gertu eta nondik urrun esaten dela ikusi dugu gaur ataunaldean. Errepidetik gertu, ataundik urrun. Kontuz ibili errepidearen gertu eta ataunen urrun ez baitira zuzenak. Bestalde, falta izan eta bizi izan aditz lokuzioak agertu zaizkigu. Oraindik 3 kilometro falta zaizkigu. Jose Miguel Barandiaran ataunen bizi zen. Faltatzen zaizkigu eta bizitzen zen ez dira zuzenak. Hori gaur ikusitakoa, zuek, betikoa, honekin edo arekin, baina egin.